krisi ekonomiko eta sozialatzean bizitzen ari garela Euskal Herrian jakin badakigu eta gure herriko ekonomiarentzat eta herritarren ongizatearentzat funtseskoak izan behar irateken kutsak ez dira eskatzen zaien eta bere jatorrian duten funtzioa betetzen ari. Euskal Herria bildu benetan kritiko azaltzen da kutsabank eta bera osatzen duten hiru euskal kutsak kudeatzeko ereduarekin herritarren eta ekonomia realaren zerbitzura egon beharrean, hori izan baita beraien jatorriko sortze bera, etekin ekonomikoak lehen direlako. Kudeak eta eredu oker eta anker horren ondorioz, herritarrak eta gure unharri izko sare produktiboko enpresak babes gelditzen ari dira. Horren guztiaren ondoriak agerikoak dira gure gizartean. Eta horregatikan soluziorako tresnak izan beharrean, dauden arazo larriak areagotzeko tresnak dira kutsabank eta hiru kutsak momentu honetan. Soluzioa izan beharrean arazoaren parte izaten ari dira. Eta horren adibiderik dramatikoena da, etxegabetzen aurrean kutsabank izaten ari den jarrera bidegabea. Jatorrian, izaera eta helburu soziala duten kutsen jabegoko kutsabank da ego Euskal Herrian momentu honetan etxegabetze gehien egiten dituen erakundea. Eta hori hon arte esateaz gainera sozialki jasan da. Egun kutsabank eta iru Euskal Kutsak kudeatzen dituztenak eta ondorio larri horiek eragiten dituztenak izen abizenak dituzte. EAJ eta PPEK akordioa izenpetu zuten kutsabank privatizaziora bideratzeko. Eta bide horretan bide lagun izan dute beti PSE Euskadiko ezkerra. Horren adibide argiena atzo bertan, bizi izan genuen Bizkaiko batzar nagusietan eta zoritzarrez datozen egunotan beste hainbat instituzioetan ikusiko dugu. Kutsabanken jabegoa kutsen esku mantentzeko proposamena aurkeztu zuen Euskal Herria bilduk, baina EAJak, PPek eta PESek kontra egin zuten. Hau da, Kutsabanken privatizazioari ateak parez pare irekitze erabaki dute, eta kostala-kosta eusiko diote horri, herritarrek eta eragile sozialek izaera eta jabego publikoa mantentzea aldarrikatu arren. EAJ ordezkaria kutsaban privatizatuko estela esanten aritu dira hauteskunde kanpainan eta bezperetan ere, baina evidentziek eta jardunbidek kontrakoa adirazten dute atzo bizkaiko bat nagusietan, eta beste gune batzuetan, tartean gipuzkoako bat nagusietan agerian gelditu izan den bezala. Baina baina maitu dira hauteskundeak kanpaina amaitu da, eta mozorroak entzen hasi dira baten batzuk. Mario Fernandez, Kutsabankeko presidentea eta IAJ-ko kidea izan dena, argitze egin du hainbatetan argitze egiten duen moduan. Atzo bertan adierazpen ikaragarriak egin zituen eta Kutsabank jada pribatua dela esan zuen. Eraberean, legeak agindutakoa bete egin behar dela esan zuen, hau da. Kutsak fundazio bihurtu behar zirela urtean baitu baino lehen, Eta aitortu zuen horrek ateak irekiko dizkiola kapitalpribatua sartzeari. Bueno, pues Mario Fernández gezurretan ari da berriro ere. Beste behin. Kutsabank ez da pribatua, bere jabegoa hiru kutsena baita eta horiek publikoak direlako. Eta Fernandezek aipatzen duen legea da hain zuzen ere EAJ, peperekin Madrilen adostutakoa, Europak emandako ustezko aginduak aitzaki bezala hartuta. Izan ere, Europak ez du inoiz agindu kutsak fundazio bihurtu behar direnik, inoiz. Gomendatu besterik ez du egin. EAJak eta PPek aspalditik zeukaten kutsak privatizatzeko asmoa entzun ditu bestetan ere. Eta borondatea bazekaten. Eta Europatik etorritako gomendioa aitzaki hartuta ari dira nahi duten hori egin nahian. Hone guztiak agerian uzten du beraz, beharrezkoa dela kutsabanken etorkizunari buruzko eztabaida sozial eta publikoa lenbailen irekitzea. Ez da posible gezur bat bestearen gainean jartzea eta gure jendarteari urtetako izerdi eta lanaren bitartez eraikitako finantza erakundea lapurtzea. Gezurrak, informazio eskorrak, kontra esankorrak eta bitartean nahi duten nahi egin nahian. Hemendik dei egiten diogu bera, Zeajotari eta Kutxabankeko zuzendaritzari debate publiko hori lenbailen ireki dezala. Euskal Herria bildutik oso kezkatua gaude kutsaban kudeatzeko ereduarekin esan dugu. Eta privatizatzeko asmoa gero eta ageriago horren aurrean, ba, jarrera partekatzen duten eragilekin batera, lanean En jarraituko dugu, mobilizazioetan parte hartuko dugu, eta gauden gune desberdinetan, iru Euskal Kutxetan gure proposamenak egiten jarraituko dugu, izaera publiko eta sozial hori mantentzeko. Bihar bertan Kutxako Administrazio Konseilua izango da, eta bertan privatizazio prozesua gelditzeko proposamena eramango dugu horrela kutsabankek akzio bat bera ere saltzeko proposamena eraman gu dugu administrazio konselio horretara. Horrez gainera, Batzarro orokorrak horixe onartu duzuela eta ingresa, eta integrazio kontratuaren hamaika.irru puntuak horixe beraz, bimarratzen duela gogoraraziko dugu eta beraz bete dezala, integrazio kontratuak zioena. Baina kutsaban privatizatzeko eta kutsak soilik interes ekonomikoen menpe jarrita kudeatzeko ereduak bestela kondorioak ere uzten ditu. Horre den nadibide argia izaten ari da hipoteketan IRPH, indizea erabiltzea, eta nahiz eta 2000 mairutikan bertan bera gelditua izan behartzuen aplikatzen jarraitzen dela. Horrein aldiz, kaltetutakoek epaitegirata jodute, eta eh, dagoeneko sententziak kaltetuen alde eta kutsabanken gehiagikeriaren kontra irtetzen ari dira. Kutsetako bezeroek irurogeita mar milioi euro ordaindu behar izan dituzte gehiagikeria honen urtean. Irurogeita mar milioi euro. Aurreko astetan ezagutu genuen esan bezala kutsaren kontrako beste hainbat e, salaketa sartu diela, eta neurri horretan kutsari eta kutsabanki esigitzen diogu, erritarrei men egin diezaiela, erritarrekiko gehiagikeriak bertan bera utzi ditzala, eta legeak dioena bete dezala. Alegia, IRPTxea bertan bera utzi dezala. Ildorretan kokatu behar dira gainea Andoni Hortuzar, eaj ko buruak egindako adierazpenak, gai zehatzonen inguruan galdetu zitzaionean. Horrela, IRPH indizea kentzearen arira EJ-ak, instituzioetan hau da, jendaurrean, eta kutsietako erabaki organoetan hau da, erritarren gandik ezkutuan, daukan jarrera ezberdina zela itortu zuen. Eta gaine hori, bankuaren, alegia, kutsabanken, mesedetan egiten zuela. Argi eta garbi esan zuen, lehendabizi interes ekonomikoak eta gero herritarren interesak. Horrela ulertu behar da, Gipuzkoako batzar nagusiek kutsako administrazioko kide izateko autatua duen Jon Jauregik, ej kideak, batzar nagusi horiek ebatxitakoaren kontrako botua eman izana eta IRPH indizea mantentzearen aldeko botoa eman izana kutsako administrazio konseluan. Leku batean gauza bat eta bestean bestea, baina herritarren kontra arituta beti ere. Horregatik guztiagatik, epaitegietan emanda konsententziak betetzea, eta hipoteketan IRPH indizea erabiltzeari bereala ustea esigituko diogu ea Euskal Herria Bildutik bihar berriro ere kutsako administrazio konseluari. Eraberean, IRPH indizea legezkanpo mantendu den denbora honetan guztian, bezeroei kobratu zaien gehiagizko dirua itzultzea esegituko dugu. Eta maitzeko, epaitegiak emandako sententziak ez ditzala errekurritu ere esegituko dugu. Bukatzeko Euskal Herria bildutik, ez dugu zalantzarik Euskal Kutsak eta Kutsabank gizarte honen zerbitzura jarri behar direla. Hau da, Kutsabank eta Euskal Kutsak erri eta jendarte honek dituen arazoa konpontzeko tresnak izan behar dira. Eta inondik ez arazoaren beste atal bat. Horretarako beharrezkoa da kutsabank privatizaziorako bidea eten dezala, interes ekonomikoak erritarren interesetara jarri ditzala, eta kudeak eta eredu bidegabe hau bertan bera utzi dezala, desatela EJak, pepek eta haiek babesten ari den PSE ere. Hori gertatzen ezten bitartean Euskal Herria bildutik lanean jarraitzeko asmo guztia dakago, bai kutsetan, bai instituzioetan, bai gizarte eragilekin batera, kalean edo beharrezkoa dan gune guztietan. Eta hori dala eta, osteguneko administrazio konseiluan ere, erritarrei sortzaien hainbat proposamen egingo diegu, eta kutsen izaera berari, eta beraz, kutsabanken izaerari sortzaion, izaera soziala publikoa eta herritarren eta herrialdearekiko atxikimendua esigetzeko proposamenak eramango ditugu.